Kaixo, bigarren mailako ikaslea gara. Historiako asmakuntzak garrantzitsuak hitz egingo dugu. Asmakuntza asko egon dira historioan. Adibidez, gurpila eta lurrun makina. Bonbila, elektrizitatea, inprenta, irratia. Ordenagailua eta askoz gehiago. Baina guk gurpila, lurrun makina, bonbila eta elektrizitatea azalduko dugu. Kaixo, orain gurpilari buruz hitz egingo dugu. Gurpila oso asmakizun ona izan zen historian. Gurpilari gabe ezingo genuke gauzak pisutsuak mugitu. Adibidez, mahai pisutsu hau ezin dugu horrela mugitu. Poliki. Gurpilarekin oso erraz mugitzen da. Gurpilarekin karroak asmatu zuten. Eta erabiltzen zen leku batetik bestera. Eta animaliek zaldiak tiratzen zuten. Egiptoko piramidea pieza handiak egin zuten eta zilindroekin mugitzen zituzten.